Gure naia da elkarte bat, daude ume batzuek gaitasuneko arraruak edukitzen, eta gu egiten duguna da laguntzea informazioakin, terapia begiratu zen den, eta da familiarentzako, familia batetik beste familiari laguntzeko ere. Araba bat dauka, 17 urtekoa, dauka arazo bat, igerri nion ja jaio zenetik. Beti hanka hotz, como hielo, erderaz esaten danez. Beratzi hilabete euki banien, esan jesartzen ondo, bolanka dela hiltzezan beti. Ja horti ja, mediku, da hola segabiz. Jende gutxi dago zerbait jakitzea gu egiten duguna, eta hori egin behar dugu jendea gehiago ezagutu, eta nahi badute eta zerbait ezagutzen badute norbaiteri gaitasunak dakadala urra bat, gurekin kontaktua jarri, emailetik, telefonoz, pagina web ere, Facebooken jartzen dugu, eta laguntzeko gaude. Elkarte hau ezagutu nabean ganera kasualitatez. Kurtso bat egiten egon nintzen Donostin, neu klaseak emoteko, praktikakoa maizua izan zen psikologa bat. Da ja hitz egin naben, da hortik ezagutu naben gure nahi elkartea. Gauza askotan lagundu didate. Askotan bakarrik nahora pentsatzen nuen, baina ia ikusten dut, ia elkarte batzu dauzela, lagundu ingo zeituela, da hori niretzat oso garrantzitsua da. Da jakitea zikeran ez gaudela bakarrik. Horretarako gaude, gure naia horretarako dago, laguntzagatik.